musikaren munduan murgilduta nengoen ez zegoen aukerarik hor nik esateko hurbildu behar nintzen edo ez txikitandik jaso nuen, hasi nintzen ikasten, solfeo, akordeoia eta berehala hor nengoen musika singuratuta, musikaz eginda, nolabait esatearren, eta benetan oso gustokoa nuen zerbait zen. Beraz, hortik aurrera, azteanik gauzak egiten musikaren bidez, bilakaera bat besterik ezen izan. Bueno, imagina esazunik 6 urtekin, nengoela hori esan dudan bezala ikasten akordeoia, eta nik uste dut 12 urte arte edola oso irakaskuntza metodikoa eta ofiziala zela. Solfeoa, korala, konservatorioa, orduan, esan dezagun nire haurtzaroan, nerabetasunean ikasitako musika, dena harremanatuta zegoen ikasketekin eta ordu asko sartzearekin, ez? Naiz eta gero ere gozatu ere jotzen nuenean eta baita ere musika entzuten nuenean. Baina lehenengo diskoak sartu zirenean etxean, viniloak ziren, mono formatuan entzuten ziren, alegia ez zegoelan orain ezagutzen dugun estereoa, baizik eta dena kanal berdinetik entzuten zen, bafle bakarra izaten zen entzuteko, eta sekulako festa zen disko bat eskuratzea, lehenengo diskoa eskuratu genuena izan zen Elvis Presleyren bat, eta Beatlesen beste bat ere. Eta hor uniberso oso ezberdin bat nik uste dut ireki zitzaidala, ez? Rock and rollarena. Eta gero ordea, hurrengo urtetan, musika protesta delako ura etorri zitzaidan, nik euskera ez nekienean hasi nintzen entzuten Oskorriren kantuak, Gabriel Aristiren omenezeko lehenengo disko ura sekulako izan zela niretzako, baita ere zenbait kantu Imanolenak, eta Mikel Laboarenak, ez? 1-3 disko hori baita ere izugarria izan zen. Eta gero, esan dezaket punk rocka musika, hasi nintzela ere entzuten deskubritu nuen zer zen hori, nola oihua ere beste musika mota ere eta tresna izan zitekeen, nola distorsioa ere bai posible zen ere bai kudeatu, nola bestera bat zegoen ere bai gauzak adierazteko, eta erabaki nuen desikastea ikasitakoa. 80. hamarkadan beraz kortatu taldearekin aritu nintzen, euskararekiko ere konpromesuari eutsi nion, euskara ikasi nuen, eta orduan kortatu nuen azkeneko disko euskara hutsez egin genuen, taldea desegin, egin irratian magazin musikal bat ere egin nuen, gauero egiten nuen, gaueko 10:00-tik 12:00. Lehenengo irratia zen horrelako magazin bat euskarazkoa musika, rock musika, eta ateratzen ziren taldei eskainitak zegoena, eta nik hori gidatu nuen kolaboratzaile askorekin, gauero 2 orduz, esan dudan bezala, Ilo Volumina izan zuen izena. 3 urte egon nintzen egin irratian, eta gero Negu Gorria taldearekin, hasi nintzen ibiltzen munduan zehar, izketxe propioa sortu nuen, autoikuspenari ekin nion, eta horrela 80. hamarkada, nik uste dut horrekin egon zen lotuta, ez? Nola kudeatu ere bai, nik egiten lanarekin. Horren inguruan, jendea bultzatzen nuen ere bai, bakoitza ere bai, izatera kontrola, ez? Egiten zuen guztiaren kontrola, pixkat 80. hamarkadan falta izan zitzaiguna, eta azkeneko aurreko hamarkadan 2000. urtetik 2010. Digitalizazioaren estanda izan genuen, beraz diskogintzaren ere beste diskogintza
klasikotik ere beste ereduetara ere bai pasatu ginen, orduan nik ere hor aurre ikusi nuen interesgarria zela bakoitza bere disketxea ere bai izatea, eta atomizazio mota bat eman zen, eta gero atomizazio horretatik abiatuta ere berriz ere elkartzera, elkartzeko joera izan genuen, eta horren lekuko oraintxe bertan aurreko astean, bizi izan dugun azken Durango azoka izan daiteke, ez? Non oraindikan talde asko igual iritsi diren bakoitza bere proposamenarekin bakarrik, azkenekoak berri txarrak daukagula, Zea Maiz, Zutagar, baina ja da beste zenbait talde nik egin nuen bezala, duela zenbait urte, nire disketxetik abiatuta, beste zenbait taldeekin ere elkartuta beste zenbait stand okupatzen genituela. Hor, adibidez, Bideuts, Irungo Bideuts, non Berdinanari, Willis Drummond, Mursego, Lizabo, beste taldeak ekartzen diren, edo talka nik kudeatzen dudan zigilupean ere baita Nede Sousa, Sorkun, Bad Sound System, eta beste zenbait talde, gehi gainera edizioak, nik bakarrik ez dudalako musikarik egiten, baizik eta beste zenbait gauza, eta azkenekoa izan da Black is Beltza komiki liburua. Ondoan genukan ere bai Esne Beltza, eta Esne Beltza iaz bere disketxe propioarekin kaleratu bazuen ere disko bat, bere diskoa eta bere disketxe propioa sortu bazuten ere, aurten disketxe horretan ere jaseukaten Lurra, Patxuko Naiz, eta beste zenbait gauza, ez? Liburu bat ere bai solan horrena, partiturekin. Beraz, hori dena, edo baita ere Mauka disketxea ere bai, ez? Hasieran deskontroleko gauza bakarrik ateratzeko, edo Arrasate inguruko zenbait talde, eta orain batean Kiston talde pila dauzkatela. Beraz, horiek izan dira azkeneko 40 urtetan nik bizi izandako aldaketar labur bilduta zenbait titularretan. Txikian nintzenean auskalo zenbait gauza pasatuko zitzaizkidan, ez? Burutik askotan esaten da bomberoen ideiak izaten ditugula, eta ni askotan hori suhiltzailearena adibidez, horitzen naiz, eta ez dakit, olako gauza pasazitzaizkidala burutikan, ez? Garai batean ere bai, dentistarena ez dakit zergatik urte batez horrela izan nuen buruan, nik uste dut nire amatxirekin neukan lotura zela medio eta berak esaten zidala, dentista nintzen bere hortzak konpontzeko, edo, baina nik uste dut 12 urtetik aurrera heziketa zen, benetan nire, hori ez, nire ez obsesioa, baina bai ni benetan ikasi nahi nuena eta aportatu nahi nuena, ez? Heziketaren aldetikan, nik egin nezakena gizarteari eskaini. Eta hori dela eta baita ere, hain zuzen ere, joan nintzen ikastera lehenengo urteak filosofia, pedagogia eta psikologia, 3 urteak zirela amankomunean, eta 4. urtea baita ere egin nuela, ez? Pedagogia berezia ikasi nuela, heziketa berezia, eta 5. urtean orduan teoria guzti hori praktikara eraman nuen, baina bestera batean, alegia musikaren bidez kortatu taldea osatuz. Bueno, betidanik ez daki zer dela, eta nik uste dut Irunen ere bai jaio izanak bere eragina izan du, ez? Hemen ikusten genituen beti kamioietako txoferrak nola gelitzen ziren, nire aita bera ere bai lan egin izan zuen. Kamioiekin eta transportista, eta lan horri, eta orduan aukera izan nuen berehala, hori, ez, hemen ibiltzen ziren txoferrak, bazegoen ohitura bat, hemengo jendearekin, eta hola, akompainatzeko igual txofer bat, eta bizitatzea hiriburu bat, ez? Ni horrela ezagutu izan nuen Alemaniako pare bat hiriburu, Amsterdam eta Londres, ez? Londresera bitan joan nintzen, ezagutzea Londres, hemengo txoferrekin zen bidai bat zoragarria haiek. Baten nintzen, Southamptonera, eta orduan kamioaren ere bai kabinan, bere izugaten kabinare bai barkuan, eta pasatu batean hori ez, Londresera, eta Southamptonetik igual haiek egin barzuten, ez da, izan igual 2 eguneko bidaia hortikan, eta nik egitu Londresen, eta hori zere gelditu berarekin bueltatzeko, eta horrela, adibidez joan nintzen, nire lehenengo gitarra erosteran, nire anaia Inigorekin,
edo Amsterdam hori naiz, Alemanian ere bai, Munich ere bai ezagutzea, adibidez, eta oso gaztetan ez, baina igual, imagina zu, ni 15 urten euskala, nik erosi nuen Interrail izeneko olako pasaporte moduko bat ezagitu orain existitzen den, bai, badago. Orduan horrekin, ba, hilabete osoa pasatzeko aukera ematen zizun oso merke. Bakarrik hori, bazirela, ba hori, zera horako tren batzua, posible zen ituenak hartu, zenukan horrelako gida, eta ni horrekin hilabete batean zeharkatu nuen, mendikan, ilundikan aterata, ba, Frantzia, goalde guztia, Italiara joan nintzen, Italiako hegoaldera, etoaleko hegoaldetik hartu nuen barko bat ere bai, aukera ematen zuelako Interrailek ere bai barko batzu hartzeko, eta joan nintzen Itakaraino, ja garai hartan janukan irakurrita Kabafiz eta Itaka ezagutu nuen, beste zenbait Greziako irlekin batera, Atenasetik sartu eta Jugoslavia, Sena, zeharkatu nuen ere bai, ez? Belgrado, Dubrovnik, eta ere bai sartu Austriatik, eta Suizan ere bai lagun batzuen euskala, eta hortikan Alemaniare jo, eta Parisetik, bon, izan zen, pues, bi egun toki bakoitzean, eta hori, baina hilabete bat azkenean pizkatu luzatu zitzaigun, ba, Parisetik ere hartu genulako, ez dakit, uste dut, bileterik gabe etorri nintzela, eta Interrail izan, ba, bueno, bazindu zen apuntatzen, ez, traiektoak, eta azkenean, ba hori ez, hortan, herri bakoitzan segertatzen zen, ba, niretzako oso garrantzitsua izan zen ere, bai, ez? Badagoela hor, justo Che Guevara dauka, ba hori, ez, diarios de motocikleta edo motocikleta batean sartu zen, eta orduan Latinoamerika zeharkatzera, eta ikusten nuena bera baita ere, batean hor konturatzen zen, ze gauza gertatzen ziren, eta oso gaztea zarenean nolako bidaiak gara hartan bintzate egin nuenean oso garrantzitsua izan zen, pues, imagina, zuzela, 77, 75, 78, ez? Mila beratzen da 78an, inorren bilen, ez? Bauda osoan zeharkatzen Europa osoa eta jasotzen, ba, segertatzen zen toki bakoitzean, eta arrezkeroztik, ba, bueno, gero, ez arrezkeroztik, baizik, eta hori izan dela nire nortasunan ere bai, holako, ez dakit, zera bat, ez? Markatu duenan nolakoa nahi zen, baina gero ere urte horietan militantzia handiko urteak ziren, ez? Oso, ez dakit, oso gazteak ginenean ere bai ikusten genituen ia astebururo manifestazioak, grebak, eta baita ere poliziaren errepresioa, eta oso lotuta zegoen ez bakarrik hemen gertatzen zen Euskal Herrian, baizik eta mundu osoan gertatzen zen ari zenarekin, ez? Berria jasotzen genituelako Hego Afrikatik, Nora Mandela zegoen preso, edo jasotzen genuen ere bai Nikaraguatik iraultza lortu zutenean 1989an, justo. Ez dakit, dena baita ere, ezen orain dakagun bezala, ez? Bere ala gain informazioa nahi dituko nioke, gainera daukaguna, baina, bueno, bere ala posible duzula eskuratu nahi duzun informazioa mundu osotikan, baina bai, iaiegatzen zela informazioa eta enteratzen ginen segertatzen ari zen munduan, eta horrekin oso sensibleak ginen. Hori dela eta adibidez, ba, lehenengo diskoan nik aleratuako Nicaragua Sandinista kantua, ez? Oso lotuta nengoen nik Nicaragua, Euskal Herri osoa zegoen oso lotuta, Nicaraguako iraultzarekin, oso gaztea zen, iraultza, eta oso berria dena, eta lehenengo gauza adibidez martxan jarri zuten izan zen alfabetizazio prozesua. Horon ni horitzen naiz nola justo El Salvadorren zegoen ere gerrilla bat, eta orduan ba, iraultza sandinista ba, garaitu zenean, ez? Justo jende asko joan zen ere bai, klaseak ematera, irakastera jendea, ez? Irakurtzera eta idaztera, eta hori pentsatuta nukan, ba hori, nik justo harrapatu ninduen 16 urtekin, baina esan nuen, bueno, urrengo iraultza, ba, garaipen erotuko duen izango da Salvadorrekoa, eta ni ordurako ordun 18 urte beteak izango dituta joango naiz ere bai, alfabetizazio kanpaina horietara, horietako batean parte hartzera, ez? Eta hori ziren nik neuzkan asmoak eta idealak, ez? Zergatik ez? Eta horien alde borroka egiten duen. Eta horiek ere bai, ba, bueno, hemen Euskal Herrian ere bai, zeudenekin bat egiten zutela. Baskotan pentsatu izan dut ere, ez?
ea nola harremanatu nahi zen ni Euskal diasporarekin. Baskotan, hori, bai kortatu diren garaian, bai negu horrekin garaian, nindoanean munduan zehar jotzera, oso, igual Euskaldunen bat etortzen zen, ez? Berdin eruditzen naiz behin Euskaldun bat etorri zela. Edo negu horrekin lehenengo aldia Berlinera gindoa zela nola etorri ziren Zumeta eta Ruper ezagutzera Berlin, negu horriak jotzen zuela medio edo jotzen zuela aprobetsatuz, eta gero ordeia Latinoamerikan ere bai joan nintzenean, pues, beti topatzen nuen, ez? Diaspora batzutan ezin ez da horbiltzen, ez? Diaspora oso konservadorea basegolako zenbait herritan, eta gu egiten genuena bueno, beste gauza bazen, ez? Roka beste gauza bazen. Edo konservadorea, ez bakarrik zentzortan, baizik konservadorea ere bai, politikoki konsideratuta. Orduan, nik uste dut azkeneko urte hauetan bai, bueno, aldaketa izugarria eman dela, ez? Orain joaten zara zen herritara jotzera diosia gertatu zizaidan bezala, eta baten euskaldun pila daude, non nahi. Batzu ikasten ari direlako, edo beste batzu lanean, edo beste batzu bizitza bilatzera joan direlako. Eta orduan, diaspora oso gauza zaila definitzeko, ez? Dela, iruditzen zait, momentu hontan. Posible izango benuke esan, ba hori, emeritzi garren mendean, joan zen jendea, lanaren bila, gero politikoki guda zibila, bertatu zen jende asko nola joan zen ere bai, baina nik harremana izan dudan diaspora oso bestelako izan da, eta batez ere azkeneko urteetan izan dudala harremana, ez? Txileko jendearekin, Argentinoko zenbait jendearekin, posible dut esan nahi ez, Argentina behindik ere inoiz egon nahi ez Euskal Etxean. Uruguaikoarekin ordea, sekulako harremana daukat, eta beti joaten naiz hortikan, eta gainera hitzaldiren bat igual antolatzen duten erekin, edo, ez dakit, segun herria, ez? Askotan ere ez dut astirik izan harremaneatzako diasporarekin, eta askotan ere nik ez diot garrantzia eman, edo ez diot lehentasunik eman diasporarekin harremanatzera. Nire lehentasuna izan da, joan naizen herrira bertakoekin harremanatzera, bertakoekin egotera. Eta aukera egon denean, etorri zaizkidalako, edo hurbildu zaizkidalako bertan dauden euskaldunak, orduan beraiekin izan dut harremana. Baina ez da zerbait horrela, ez dakit, Mexiko nire bai lehenengo aldi egon nintzenean baita ere, gobiatu ninduten, eta beraiekin egon nintzen, baina, eta orain baita ere egon nintzela, duela oso guzti duela, aste bat aurreko astean voltatu nintzela, DF-tik eta Guadalajaratik, hurbiltzen dira euskaldunak, ez? Baina ez, ez talde bat bezala, ez? Alege, diaspora, orduan oso, orain digan oso, nik uste dut, nahiz eta orain, saiakera gaundiak izan, denak batera egiteko, eta web horri alden bidez, eta hola, edo sare sozialetan bidez, sozialen bidez ikusten nahi zen bezala, ez dakit, ez da diruditzen orain digan gorputz trinko bat daukanik, euskal diaspora, ez? Beste igual diaspora batzuk daukaten bezala. Beraz, nestan mundu osoan zehari ibili, harremanatu izan daiz, zenbait jendearekin, eta zerbait polita gainera ditu zaidana, izan da, nire kontzertu guztietan beti gondela, igual ikurriñaren bat edo horrela, nez eta batzutan igual euskaldunak izan, ikurriña hori ematen dutenik, niretzat zer den diaspora oso zaila da erantzutea. Euskal Herritik kanpora joan behar izan duen jendea, dala, bertan egokitu direnak, beste oso ezberdina da, ere, adibidez, refusiatuak diren, refusiatu politikoak desiratzen daudenak ere bueltatzeko, gatazka politikoa konpondu eta gero, gatazka politikoa behingoz konpontzen den, eta gobernu espainola gainera, jarri behar duen gainera ausardia, oraina konpontzeko daukagun lehenengo gauza nik uste konpondu behar dena gainera, eta dela, refusiatu eta presoen gaia, hemen Euskal Herrian izateko, lehen bizikoz eta gero kalean, eta gero beste gauza guztietaz hitz egiteko, baina bertara kanpora joan den jendea, oso polita litzatekeela, hori ez, mantentzia behintzat bere hizkuntza asko aportatuko dutelako, nik uste bertan dauden herrietan,
beste kultur ezaguarri hori ere bai eman eskero edo eskaini eskero bertan dagoen herriari. Bera gutxi mugikaren azkeneko adierazpena, ez dakit ikusi duzun, edo kizu duzuen zein izan den, baina polita zen baita ere esatea, ez? Bera ez duela zer berezirik egin bere agintaldian, bakarri nola Euskaldun pixko den, orduan bera daukan perseverantzia eta indarra eta pizkadori, ez? Aurre egiteko kemen horri egin barko diola, hori ez? Egin bar zaiola esker, berak egindako ez guztia, baina, bueno, pues berak hori daukala, eta farregarria zela hori esatea aipatzea, Euskaldun apur hori zeukala, berak ez. Bueno, hemen Euskal Herrian, ni jabiokatuako urtea izan zen 73a, eta Frankore garaia ziren, Irunen jaioa naiz, Irunen Eibarren eta Bilboko eskerraldean bezala Euskara ia desagertzea zegoen, represio bortitza, emigrazioaren ere bai tokigune oso garrantzitsuak ziren, industria zela medio, edo lana zela medio, eta orduan, bueno, nik ez nekien Euskara, orduan Euskara bereskuratzeko, hizkuntza bereskuratzeko mugimendu oso fuertea, egon zen nire gaztaroan, eta bete dira nik argi neukan, ni bereskuratu behar nuen, diktadura fasistak inposatutakoa, ez? Berak inposatu zidan nik gaztelania bakarrik jakin behar nuela, eta orduan horri aurre egin behar nion, beraz, Euskara ikasteko konpromesua hartu nuen, hitzez, eta gero eginez, ez? Edo ekintza baten bidez, alegia puntatu zaekan, gero barnetik batera joaten, eta Euskalduna bilakatu arte. Bueno, lehenengo gauza, esango niekena, hau zilitzateke, ez da inoiz helmugera iristen. Beti jarraitzen duzu ikasten. Beti ateratzen dira hitz teknikoak edo zenbait hitz, ni hori itzen naiz nola, batean hori gaztelania esaten zenean, edo bon, inglesez azirean ez, collateral damages, eta orduan daños colaterales, ez? Orduan batean, nola esaten da hori, ez? Eta orduan berehala batean, entzuten zenuen edo irratian, edo egunkarian, ez? Horregatik ni beti izaten nuen ze garrantzitsua zen baita ere prentzia idatzia izatea egunerokoa. Horregatik egunkariaren papera eta orain berriarena. Orduan alboko kalteak dela, ez? Bestela, baina hori bezala, zenbat gauza, ez? Ateratzen diren eta zenbat gauzei egokitu behar zaion ere gure hizkuntza. Orduan, bueno, horrek ez badu asko animatzen, nik uste dut ere animatu beharko lukela, ja behingoz, hori oso polita delako, asmatzeetaz eta baina nola esaten dugun hau. Eta Euskara badu gainera, aukera hori ez, guk asmatzeko hitzak. Adierazpenak, bueno, pues, pizkat egokitu behar direla, ez? Baina hitzak asmatzeko hizkuntz gutxi daude. Eta gu daukago aukera hori, ez? Erro hartu, eta batean bi hitz nahaztu, eta hitz berria sortzeko gaitasuna daukagula guk euskaldunok, eta gure hizkuntzak daukala gaitasun hori, beraz hori zoragarria dela, ez? Eta orduan, bueno, hasi naiz pizkat toki zailetik horien joateko errezera, ez? Nik uste dut hau, igual Euskara ikasten ari diren askok ez dakite zer den pilotan aritzea, ez? Baina pilotan aritzen zarenean askotan esaten zaio pilotari ematen diozunean, esaten du esatariak, jendeak esaten du, ez? O partidu bat ikusten ari zarela eta esaten du baten batek, ez du pilota gozatu. Ez diozulako ondo eman, ez diozulako gustora eman. Beste era batean eman zen nahi zeniolako, pilotariak kasu honetan, eta ordea, ez du gozatu esaten da, ez? Euskararekin hori gertatzen da askotan, ez? Ez duzula gozatzen. Eta azten zarela eta kostatu egiten zaizula ere hitz egitea, nire bai, elkarrizketa bai ez, kostatzen ari zait, delako lehenengo elkarrizketa virtuala egiten ari naizena, baina Euskararekin askotan hori gertatzen zitzaidan, batez ere zenbait elkarrizketetan, edo irratsaio egiten nuenean, orduan ez nuen gozatzen.
eta ematen zenion pilotari, ematen nion pilotari, eta batzutan, min hartzen nuen eskuan, edo, bueno, bihotzean, edo burmuinean, ez? Eta beste batzutan ordea, baina hau esan nahi nuen modu honetan, edo ez, eskotan hori gertatzen zaigu gainera euskaldun berri hori, konturatzen garela bere ala, ez, erabili dugula gaizki, esaldi bat, edo hitz bat, edo horrela, eta berriz ere esaldia eraikitzeari egiten diogu, ez? Eta igual errepikatu egiten dugu, orduan, esandako guztia. Beraz, hori ez, askotan ez dela gozatzen, baina gozatzen denean, ez, esaten denean, gozatu egiten duzula pilota, gozatzen denean euskara, zerbait zoragarria da, eta pilota jartzen duzun eduzun tokian, eta zerbait oso zondia da hori, ez? Eta retegik egiten zuen bezala altzatzen dituzu besoak eta sentitzen duzu placer izugarria, ez? Gozamen hori plazerrera joaten zara. Hori, hitz egiteko eran, ulertzen duzunen hizkuntza imagina zazu, ez? Nik hasi eran abesten nuen euskaraz, ezer ulertu gabe, inglesarekin egiten nuen bezala. Teroa baten hasi nintzenean deskubritzen, Ruper Ordorikak abesten zuena, berandu da biltza, kantuan, benetan zoragarria izin zaian, edo teleberrietan esaten zutena, edo ez dakit, edo momentu honetan igual, elkarrizketa honetan jende asko entzungo du, eta gauz asko galduko zaizkio, edo hartuko du bakarrik pare bat esaldi, edo ez dakit, hori joaten den einean ulertzen, benetan hori ez, posa emango diola ez, ikasten ari den hori, eta ni bakarrik esan dezakedana da, oso zaundia dela euskara ikastea, eta eredugarriak garela euskaldun berriok euskaldun sarrentzako. Askotan ez da garri ere bai jarri da hori, ez? Bueno, baina horren beste urte dara mazuenok, euskaldun berria esatea, eta esatea, ez, ni euskaldun berria naiz. Niri ez didate euskara eman, nik hartu dut. Guk euskaldun berriok hartu egiten dugu euskara. Ez digu inork eman. Nik nire semeara behi eman diet. Hoi ja daukate. Hoi daukate sorte hori. Ez dutela egin behar izan, guk euskaldun berriok egin behar izan dugu esfortzua. Egingo dugun esfortzua hil arte euskaraz hitz egiteko. Baina egingo dugu. Eta horrik bilakatzen gaitu, gainera, euskararen militanteak. Eta euskarak militanteak behar ditu. Eskerrik asko zuen ere bai, eta animo euskararekin.